Kaixo eta ongetorri jakindunera. Gaur elektrizitateko ariketa bat ikusiko dugu. Ariketa honetan, erresistentziak seriean nola kalkulatu ikusiko dugu. Normalean zirkuituetan ez da erresistentzia bakarra egoten, ikusi dugun adibidetan bezala. Normalena da erresistentzia gisa egotia. Kasu honetan ikusten ditzakegu hiru erresistentzia ezberdin ditugula, R1, R2 eta R3. Eta guri intentsitatea eskatzen digute kasu honetan. Baina nola egingo genuke intentsitatea kalkulatzeko hiru erresistentzia desberdin baldin baditugu? Erresistentziak seriean daudenean kalkulatzea oso sinplea da. Egin behar dugun gauza bakarra da erresistentziak batu. Hau da, erresistentzia totala izango da R1 gehi R2 gehi R3 gehi Rn. Rn da ditugun erresistentzia guztiak. Beraz, kasu honetan zein izango litzateke, egin beharko genuke 5 ohm gehi ohm bat gehi 6 ohm emaitza 12 ohm izango litzateke. Beraz, hau beste modu baten marraztu izateko, hau eta hau gauza bera izango litzateke. Hau da, erresistentzia bakarra jarri, erresistentzia hau 12 ohmeko erresistentzia izango litzateke eta pila berdina, 24 voltekoa. Beraz, oin ikusten dugunez, oinarte egindako zirkuito baten antxa gehiago dauko, eta intentsitatea kalkulatu izateko egin behar dugun gauza bakarra omen legea aplikatu da. Beraz, omen legeak diona, tentsioa berdin intentsitatea bider erresistentzia, intentsitatea kalkulatu izateko egin beharko dugu tentsioa zati erresistentzia, kasu honetan 24 volt tentsioa dalako zati 12 ohm, berdin intentsitatea 2 amperekoa izango da. Noranzkoa zein izango litzateke? Polo positibotik polo negatibora, noranzkoa hau izango litzateke, eta intentsitatea 2 amper. Kasu hauetan, intentsitatea erresistentzia guztietan bera izango da. Hau, bakarrik gertatzen da erresistentziak seriean daudenean, paraleloan daudenean, hau aldatu egiten da. Baina hori beste ariketa bat ikusiko dugu. Esan dakoa, erresistentzia totala kalkulatu izateko, kasu honetan oso sinplea da, eta egin beharko duguna da danak batu. Beraz, hau izan da dana, mi esker ikusteagatik eta gogoratu sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.